Zenbat istorio eta misterio biziko ditugun gau eta egun. Hortaz elkar gaitezen Paris nahiz Londresen, hura zu eta ni kontalari. Hurbil zaitez tira, ederrak baitira, zuhaitz etxeko istorioak. Animazioak. Zuhaitz etxeko istorioak. Otsotzar eta otsoko. Etxean! Babestuta! Ukituta! Zeu otso! Ez, ez dut nahi! Zergatik beti ni? Harrapatu zaitudalako zeu zara otsoa. Arauak arau. Ez! Zer duzu? Zeuk jolastu nahi zenuen honetan? Orain ez dut nahi, ez dut zuekin gehiago jolastu nahi. Haserretu egin da. Zer egingo dugu orain? Istorio bat irakurriko dugu, eh? Zer diozu, Fanny? Egin nahi duzuena. Tamala, istorio hau asko gustatuko zitzaizun da. Izenburua du Otsotzar eta Otsoko. Otso bati buruzkoa da, gaixoak ez zekien lagunak behar zituenik. Ez egin barrerik. Otsotzar bakarrik bizi zen mendialdean bere zuhaitzaren azpian. Egun batean, ezustean, Otsoko agertu zen. Puntu txikitxo bat baino ez zen urrunean. Baina hurbiltzean, otsotzar beldur zen bera baino handiagoa izango ote zen. Ez, otsotzarrek laster ikusi zuen otxoko txikia zela. Horrek lasaitu egin zuen eta bere zuhaitzeraino hurbiltzen utzi zion. Beraz, zuhaitzaren azpian bi otso zeuden, otsotzar eta otsoko. Ez zuten hitzik egiten, zeharka begiratzen zioten elkarri, baina mehatxurik gabe. Fannyk egiten duen bezala. Ez, ez da egia, nik ez dizuet begiratu. Gauean, otsotzar lotara joan zenean, otsoko ere lo egiteko prestatu zen. Otsotzarrek otsoko hotzik-haraka zegoela ikusi zuen, eta bere estalkia luzatu zuen apur bat otxokorentzat. Otso txikia da, horrekin aski izango du. Goizero bezala, otsotzar zuhaitzera igo zen ariketa egiteko. Eta beldurtu egin zen, otsoko bera baino trebeagoa izango ote zen ariketak egiten, baina lehen saialdian otsoko erori egin zen. Ez zuen etsi ordea. Txikitxo honek badu adorea. Pentsatu zuen otsotzarrek, eta berarekin igo eta adarrean ariketak egiten utzi zion. Otsoko tximinoa da, ez da otsoa. Zergatik tximinoa? Zertan ari da otsoko? Zer, istorioa entzuten zaude, ez da? Ez. Jaitsi baino lehen, otsotzarrek fruta ale batzuk hartu zituen gosaltzeko. Ohi baino gehiago hartu zituen, eta gosaria prestatu zuen. Platerean jarri eta otsokori luzatu zizkion bi ale. Otsokok jan egin zituen. Otsoek ez dute frutarik jaten. Arrazoi duzu. Jateko nahiago dituzte neskato txikiak. Ah, utzi bakean, Tiago. Ai. Oh, mesedez, txantxetan izan da. Gosaldu ondoren, otsotzar ibiltzera joan zen. Otsoko zuhaizpean geratu zen. Otsotzarrek irribarre egin zuen, otsoko oso txikia zen. Oihanean sartu zen ibilaldia egiteko. Arratsaldean, itzuli zenean, ez zuen inor ikusi zuhaitzaren azpian. Bitxia, pentsatu zuen, otsoko izatez ez zen hain txikia. Eta lehenengoz kezkatu egin zen. Ohi baino askoz azkarrago igo zen bere zuhaizpera. Eta zer gertatuko da otxokoan ez baldin badago? Zuhaizpean ez zegoen inor. Dena zen berriro lehen bezala. Baina otsotzar triste zegoen. Arratsean lehenengoz, otsotzarrek ez zuen ezer afaldu. Eta gau hartan lehenengoz, otsotzarrek ez zuen lorik egin. Itzarri geratu zen begira. Pentsatzen hasi zen lehenengoz, txikitxo hark, hain txikia izan arren, oso toki handia hartu zuela bere bihotzean. Itxaron egingo zuela erabaki zuen, inoiz itxaron zuen baino luzaroago, hala behar izan ezkero. Itxaroten zegoen bitartean, gauza bitxiak pentsatzen zituen. Ze gauza? Bai, ze gauza? Erabaki sendoa hartu zuen. Otxoko itzultzen bazen, gauean estalkiaren zati handiagoa utziko zion. Bai, askoz handiagoa. Fruta gehiago emango zizkion gosaltzeko. Eta zuhaitzean bera baino gorago igotzen utziko zion. Ariketa guztiak egiten utziko zion eta beste batzuk irakatsi. Gauza horiek guztiak eta gehiago ere pentsatu zituen, eta zain jarraitu zuen. Egun batean, urrunean, puntu txiki txiki bat ikusi zuen. Otxotzar zalantzan zegoen ondo ikusten ote zuen. Hurbiltzen ari zen. Otxotzarren bihotza pozez lehertu beharrean zegoen. Puntu txikitxoa handiagoa egin zen. Mesedez, bera izango al da. Ez dit axola ni baino handiagoa izan arren. Bera zen? Otxoko izango zen, ezta? Ez zen handiagoa, oraindik txiki txikia zen. Non ibili zara? Galdetu zion. Hor zehar, erantzun zion besterik esan gabe. Zu gabe. Aitortu zion otxotzarrek. Bakarrik sentitu naiz. Orduan otxokok hurbildu eta esan zion. Neuk ere zure huts handia izan dut. Otxotzar pozik dago oso. Otxoko berarekin egongo baita. Guau. Bueno, zer egingo dugu orain? Jolastu eta neu izango naiz otsoa. Baina orain otxoko izango naiz. Bai!